Munduko Bankuaren ikurra ageri da egunotan BEK erakustazokako atarian Barakaldon. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Nazioarteko hainbat erakunde pribatu eta publiko elkartu dira eta klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzen dabiltza. Azalpenak ordea, errealitatea baino ponposoagoa dirudi protestengatik ez balitz, inor gutxik esango luke itzal erraldoiko erakunde baten jarduera bat garatzen ari dela bertan. Kaixo eguerdion, Munduko Bankuaren ikurra ageri da egunotan BEKeko atarian Barakaldon. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Bien bitartean protestak egiten ari dira, gaur arratsaldean Bilboko plaza eliptiotik trantsizio ekosozialaren aldeko manifestazioa egingo dute, ez da ala udane? Nazioarteko hainbat erakunde publiko eta pribatu azken 3 egunotan Barakaldon bildu dira klima larrialdiari aurre egiteko moduen inguruan eztabaidatzeko. Lehen eguneko mahai inguru nagusian karbono isurien salerosketa eskubideen inguruan jardun zuten eta Munduko Bankuak haien inguruko azterketa bat eskatu du. Bien bitartean ikerlanaren arabera egun munduan sortzen diren isuren 23% bakarrik daude zergapetuta eta aintzat hartu behar dugu duela 20 urte 7 baino ez zirela. Testuinguru honetan protestak egiten ari dira talde ekologistak deituta zuen negozioa gure kolapsoa lelopean eta hainbat talde edota eragile sozialen babesa ere jaso dute. Gaurkoz, gaur arratsaldean Bilboko plaza eliptikotik abiatuta arratsaldeko 7:30 manifestazioa egingo dute trantsizio ekosozialaren alde. Bestetik, gaude eta gorabide zaintza zerbitzuen elkarteek astebeteko greba deialdia abiatu zuten astelenean. Hala, aniztasun funtzionalaren arloan pertsonei zerbitzu publiko ematen duten bi elkarteek gaurkoan protesta egin dute Bilbon. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiek. Eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik euren aldetik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin bat. Gaiz aldatuz, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta ESK sindikatuek gaurko eta biharko grebara deitu dute Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, hala langileek aurrera pausu bat ematea erabaki dute osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak probatzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko. Eta gaur protesta egin dute Bilbon. Soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena edo. Bai, daroagu 20 maila, negoziazio aldetik eta patronalea hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Akordio historikoa da lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Comisiones eta ESK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela esku hartze soziala osatzen dugun langileokin hitz egiten. Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pilo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. Eta odol eta foru hauteskundei lotuta gaurkoan Mireia Elkoro Iriberekin egon gara. EAJaren Durangoko alkategaiarekin. Eta zer erantzun duen Durangon ospitale bat eraikitzearen ideiaren inguruan galdetu diogunean? Hemen erantzuna. Osasun zentro ditugula,
aspaldikoak eta hauek txiki gelditu direla. Dagoz aparte, baten egiten da lehen mailako arreta, eta bestean espezialitateak edo kanpo kontsultak ulertzeko. Eta guk planteatzen duguna da biak eraikin bakar batean elkartzea, handiagoa, modernoagoa eta irisgarriagoa, azken finean ikusten dugulako benetan espazio faltan gaudela. Eta hori, pasadan astean ukigandun batzar bat Osakidetzako hainbat arduradunekin, eta beraiek planteatzen ziguten, benetan Durangoko instalakuntzak txiki gelditu direla. Gaur egun ematen diren zerbitzuak emateko inkluso, kalitatezko berme guztiekin. Eta Frantziako turaren harira, Euskal Herria mundura egitasmoa aurkeztu du Gure Eskuk. Lasterketak duen oihartzuna baliatuz, Euskal Herria nazioartera proiektatu nahi du. Hori dela eta erabakitzeko eskubidearen aldarria eramango duen ikurrin erraldoi bat sortzeko proiektua aurkeztu du. Uztailaren hasieran aukera ederra izango dugu Euskal Herriko 7 lurraldetako herritarrok kalera atera eta guztiok batera herria osatzen dugula argi esateko. Mundu osoan ikusgaitzaten eta uler dezaten erabaki nahi duen herria garela eta hori lortu arte eskutik helduta lanean jarraituko dugula. Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Munduko Bankuaren ikurra ageri da egunotan Bekeko atarian Barakaldon. 3 eguneko bilera bat antolatu du Innovate for Climate izenburupean. Bien bitartean protestak egiten ari dira gaur arratsaldean bereziki Bilboko plaza eliptiotik trantsizio ekosozialaren aldeko manifestazioa egingo dute. Bestetik, Gaude eta Gorabide zaintza zerbitzuen elkarteek astebeteko greban deialdian abiatu zuten astelehenean. Hala, aniztasun funtzionalaren arloan, pertsonei zerbitzu publikoa ematen duten bi elkarteek gaurkoan protesta egin dute Bilbon. Aniztasun funtzionaleko sektore guztize hankaz gora dagoela. Etxanaue andereak esaten dau pertsonak zaintzen da bizela, baina gure sektori ez dau zaintzen. Deko guzdanak agortua gure hitzarmenak oindala urtiek. Eta ez da boni buelta emoteko inolako proposamenik. Politikariak orain hauteskundeak direla eta zaintza lanak aitortu behar direla eta beti izaten dabe pertsona direla zentru, hori eskatzen dugu. Pertsonak zentroan egotea, zaintza lanak aitortzea eta indartzea, eta guk eskatzen duguna da hitzarmen duinak, KPIak onartzea hitzarmenetan eta bizitza aldatzen dana eta garestitzen dana gure soldatetan hori irabaztea, hori da eskatzen dugun bakarra. Soldata duin eta hitzarmen duin batzu. Undak direla eta PNV da diputazioaren arduradun, aurrera pausu bat eman eta gatazka guzti hau konpontza bere esku dakar, orain da momentua. Dirua badagoela eta merezi dugula gainera geure dirua dala,
Eta oin argi hau geratu da, Gaiz aldatuz, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek gaurko eta biharko grebara deitu dute Bizkaiko esku hartze sozialaren sektorean. Urte eta erdi baino gehiago hitzarmena berritu gabe egon ondoren, hala langileek aurrera pausu bat ematea erabaki dute osasuna arriskuan jartzen duten eta lan baldintzak probatzen dituzten neurrien aurka borrokatzeko. Eta gaur protesta egin dute Bilbon. Duinak, soldata duinak, IPC behintzat sustatzea eta arrisku psikosozialak bebai bermatutea. Hori da gure borroka handiena, edo. Bai, daruagu 20 maila, negoziazio aldetik eta patronalea, hor dau nahiko geldi eta ez dau interesik. Historikoa da, lau sindikatuok egin duguna, momentu honetan ELA, LAB, Comisiones eta SK elkartzea, plangintza akordio basa baten inguruan adostu dugu eta mobilizazio batzuk ere adostu ditugu. Espero dugu, behingoz, bai patronala eta bai administrazioa, udaletxea zein diputazioa jarri daitezela esku hartze soziala osatzen dugun langileokin Harrik esaten kalean ikusiko gaituzte eta borrokan jarraituko dugu eta ikusten dugu langile pillo elkartzen ari gara mobilizazioetan eta lortuko dugu sinatzea hitzarmen duin bat. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren mahaia bildu zuen pasaden ostiralean, gainerako erakundeekin eta sektorearekin abeltzaintzako ustiategiek bizi duten egoera aztertzeko. Zen neurri hartu dituzte udane? Lehorteak eta klima larrialdiak lehen sektorean izan ditzaketen ondorioak aztertu dituzten nekazaritza eta klima aldaketaren mailan lehen sektoreko profesionalek unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezio igoera dela eta edota azken hilabeteetan egon den ur faltagatik. Testuinguru honetan hainbat proposamen eta neurri hartu dituzte esate baterako eraginkorrean ureztatzeko eta animalientzako bazka ekoizpena handitzeko eta autokontsuma sustatzeko. Eusko Jaurlaritzak nekazaritza eta klima aldaketaren mahaia bildu du. Aurre ikuspenek sektoreari aurre hartza eta laguntza eskatzen dutelako. Lehorteak eta klima aldaketak lehen sektoran izan ditzaketen ondoriok aztertu dituzte. Unezaiak bizi baitituzte lehen gaien prezioan igoeragatik eta azken hilabetetako urfaltagatik. Uzta txikiago dago eta alde batetik belar gutxiago jaso da, batez ere Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan zertxo bait gehiago eta abereen elikadura zaila izango da eta gaina prezioak gora egin du. Lehorteak oraingoz euskal gizarte osoari eraginez badio ere gogor jotzen ditu nekazaritza eta abeltzaintzako profesionalak. Testuinguru horretan kanpoan erositako bazkaren menpekotasuna txikitzeko eta laboreak ahalik eta modurik eraginkorrenan ureztatzeko beharra dagoela nabarmendu dute ordezkariek eta neurriak adostu dituzte horretarako. Bada animalientzako bazka ekoizpen handitu egingo da eta autokontsumoa sustatu. Aberek behar duten elikadura bertan neurri batean ere martxan jartzea eta horrek suposatzen du gauza desberdinak egin ahal izatea. Ur hornidurari erreparatuz gero uraren Euskal Agentziak txosten batean adierazi duenez egungo egoera duela urtebete baino txarragoa da. Naiz eta betetze maila 70%tik gorakoa den Euskal Autonomia Erkidegoko urtegietan. Larrialdi neurririk hartzera eramaten ez duen egoera bat bada ere, kontuan hartu behar da joera horrek jada ekosistemetan duen eragina. Ildo horretan ekimen sorta bat planteatu da. Ur hornidura bermatu egin behar dugunez, ur hornidurako sistema osoa, azpiegitura osoak hobetu egin behar diala, indartu egin behar dirala, eta ditugun galderak baita ere gero eta gutxiago izan daitezen hobetu behar dugula. Horrela ur faltak ganaduaren elikaduran eta baratzen mantentzen eragin ditzaken arazoak arintzen lagundu nahi da. Eta 4 egun geratzen dira bakarrik udal eta foru hauteskundeen gauarako. Maiatzaren 28an jakingo da ze alderdik gobernatuko duen udaletxe eta foru aldundi bakoitzean. Baina momentuz ikus dezagun ze proposamen iragartzen duen alderdi bakoitzak euren kanpainetan.
ematen diren pausuak aurrera pausuak izatea. Soilik horrela bermatuko dugu eta eskubide gehiago izango dugu eta komunitate gehiago izango dugu eta askatasun gehiago izango dugu eta etorkizun gehiago izango dugu. Hori bakarrik posible izango da Euskal Herria gehiago, Euskal Herria bildu gehiago balin badaukagu. Guk ardura hartu dugu, guk aurrera egin dugu, zailtasunak zailtasun, udaletxeak, foru aldundiak, Eusko Jaurlaritza, aurrera batera egin dugu. Eta aurrera egingo diogu, hiria hasteari amaiera emateko, eta konpaktuagoa eta berdeagoa izateko. La historia no puede tener como final el que los malos, los asesinos, los verdugos triunfen sobre los buenos. Kalitatezko enpleguak sustatzeko, teknologi enpresak, enpresa iraunkorrak. Eta Bilbon migratzaile bat hiritik modu bidegabean kanporatuko dutela salatu dute hainbat eragilek. Izan ere Bilboko udalaren laguntzarekin hiriburutik kanporatu dutela ohartarazi dute Atxuri Harrera Sareak, Bizkaiko SOS Arrazakeriak eta ongi etorri errefuxiatuak eragileek. Bestetik, Arabako zahar egoitetako langileek bigarren greba egun abiatu dute ELA eta LAB sindikatuek deituta. Alde batetik, Arabako lehen hitzarmena negoziatzea eta sinatzea exigitzen dute, eta beste alde batetik, Bizkaiko eta Gipuzkoako adinduen egoitza pribatuen parera egotea. ELA eta LAB sindikatuek bi greba egun deitu dituzte maiatzaren 23an eta 24an Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Lehenengo greba egunean manifestazioa egin dute Gasteizen. Arabako lehen hitzarmenaren negoziazioan patronalen blokeoa salatu dute. Azaldu dutenez, urrian egin zituzten lehenengo manifestazioak eta grebak eta egoera aldatu ez denez, aldarrikapenak berriz kaleratzea erabaki dute. Nahi duguna da Arabako lehenengo hitzarmena eta bigarrena da Bizkaia eta Gipuzkoako ekiparazioa. Azken finean langile hauek 1.682 ordu lan egiten dute, 1.000 eurogati eta Bizkaian 1.582 ordu 1.200 eurogatik. Ordune nahi duguna da haien ekiparazioa. Osea, lan berdina, soldata eta baldintza berdina. Negoziazioa guztiz blokeatuta dago, guk etengabe aldatu dugu gure eskaera, gure plataforma, soldaten aldetik, eta bueno, orain egoera, da azken mai negoziatzailea martxoan izan genuela, martxoaren 15ean, eta gaur egun ez daukagu inolako erantzunik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Arabako Foru Aldundiari eskatu diote zaintzak negoziotzat ez hartzeko eta azpimarratu dutenez zaintzak publikoak izan behar dira. Maiatzaren 23an manifestazioa egin dute 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea antolatu dute Los Desamparados plazan. Eta 78 egunez greba egin eta gero, Bizkaiko zahar etxeetako langileek akordioa lortu dute azkenean. Hitzarmen berriak 5.000 langileri eragingo die, gehienak emakumeak. Guztira 23,22ko soldata igoera izango dute 4 urtean.
Eta asteburutik datorkigu euri jasen ondorena. Nafarroan eta Gipuzkoan kalteturiko eremuak bere onera etorri nahian ari dira, baina Nafarroako gobernuak gaur eskatuko dio Espainiakoari uholdeek kaltetutako herriak hondamendi eremu izendatzeko. Zer gehiago dakigu Dane? Hondamendi eremu izendatzeaz gain gaurko Nafarroako gobernu bileran ere hainbat diru laguntza onar ditzakete Aranorentzat, Lesakarentzat eta Berarentzat. Gipuzkoan bestalde Hernanik, Urnietak eta Ereñotzuk Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatu diote hondamendu eremu izendatzeko baita ere. Une honetan Hernaniko Fagoiaga auzoan aurkitzen gara, ibaia nahiko lasai dagoela ikus dezakegu, baina asteburutik ondorioak latzak izan dira bertan, izan ere hemen ibai bazterretan ibai bazterra janda ikusten ditugu lokatzez beteta eta adarrez beteta. Gainera Ereñotzu goikaldean dagoen auzotik barrena ibaiak zuhaitz handi hau ekarri zuen eta hemen bertan gelditu da. Hemengo herritarrek esan digute asteburuan euria hasi zuelarik ibaiak dena gora egin zuela eta hemen atzean dagoen irla ere estalita gelditu zela. Nafarroako ipar-mendebaldean izandako euria sabortitzek uholdeak eragin ditu Beran eta Lesakan eta kalteak sortu ditu bigarren mailako sareko 3 bideetan. Aranoko herrigunean eta inguruko hainbat baserri errepidez inkomunikatuta utzita. Gobernuak Ilarrate gainako beran egin duen euri neurketan 101 litro metro kuadroko prezipitazioak jaso ziren. Lesakan Astazelaietako euri neurketan metro kuadroko 43 litro jaso zituen eta Goizuetan metro kuadroko 40 litro. Añarbeko Gipuzkoa presaren euri neurgailuak, justoki Aranotik gertu dagoenak, 241 litro jaso ditu metro kuadroko eta prezipitazioak pilatzearen ondorioz, Berako eta Lesakako hiriguneetan kalteak eragin ditu etxe bizitzetan eta bajeretan, bi hauek urez betez. Kalteak beran bildu dira bereziki, zia errekak gainezka egin eta gero. Lesakan bertzalde, Luis Ibatek 15 etxe bizitza inguru kaltetu ditu. Pasatu dena goizeko laurden gutxitan edo nik deiba jasotzen dut, Sos Navarratik eta zia erreka hori gainezka egindula eta hurbiltzen naiz nire gelako lehiora eta ikusten dut Kantxonberri auzoa dena erreka bat dela. Eta hortik aktibatzen dugu emergentzia plana bigarren mailakoa eta jendartea bisatu, bomberokin egon eta dena martxan jarri. Erran behar da, hori pare bat ordutan gertatu dela dena, 120 litro edo erori omen dira eta ordua ere alakoa zen, gauez eta alde batetik pentsatzen genuen, eguerdiko 12 gertatuko balitz, igual jende gehiago dago kalean eta bar. Eta urak karri duen indarra izugarria izan da, kotxeak mugitu ditu, eta Ramirez presidentea ordea, Beran eta Lesakan izan da. Kalteak baloratu eta errepideak konpontzeko tenorea heldu da. Bitartean, herritarrak auzolanean orain ezker eskuin garbiketa lanetan. Nafarroko gobernuak iragarri du asteazkenean onartuko duela hondamendi eremu izendatzeko eskaria gobernu bileran. Bitartean, kalteak jasan dituzten eta segurua duten pertsonek zuzenean jo ahal izanen dute ekonomia ministerioko aseguruen konpentsazio partzuergora. Azken honen kalkuloen arabera, uholdeek 4 eta 5 milioi euro arteko kalte materialak eragin dituzte zonaldean. Aste honetan kultur aniztasunaren eguna izan da eta Iruñean harrera instituzionala egin die alkateak hainbat elkarteri. Bestalde hainbat eragilek salatu dute Sanferminetako aniztasun jaigunea jartzeko izaten ari diren trabak. Kultur aniztasunaren nazioarteko eguna dela eta Iruñeko udalak kultur aniztasuna ospatu du hainbat kultur elkarteri udalean harrera eginez. Bertan izan dira Latinoamerikako eta Europako elkarteetako ordezkariak, Iruñeko herritarrei beren kultura eta bizimoduak zabaltzen. Quiero aprovechar un día tan relevante como es hoy para
valorar y resaltar la enorme e indispensable aportación que hacéis los inmigrantes a nuestra sociedad, a la sociedad de nuestra ciudad, de Pamplona y de Navarra, que muchas veces no es suficientemente reconocida. Tamalez, zaldi berean, Sanferminetako aniztasun gunea osatzen duten taldeek salatu dute aurtengo bestetan ez dela aniztasun gunerik izanen, Navarra sumarekin akordioa lortzeko ezintasuna izan dutelako. Esta legislatura no consensa. Es prioridad o, digamos, es potestad del ayuntamiento designar o quitar. Y ellos designan, ellos se lo compran, se lo guisan, se lo comen y se recogen el vuelto. Es decir, no toman en cuenta al pueblo, como dice, unos Sanfermines para el pueblo, pero sin pueblo. Salatu dute ere, Navarra sumako Labairu zinegotziak Larruna parkea izendatu duela aniztasun espaziorako. Baina atzera bota behar izan dute alternatiba hori ez delako bideragarria. Zapore gazigozoa beraz aniztasunaren egunaren astean. Bestetik, Nafarroako eskualdunak elkarteak erakusketa bat ondu du Irulegiko eskuari eskainita. Aurkikuntza arkeologikoaren balio artistikoa aldarrikatu nahi du elkarteak honekin. Erakusketa Iruñeko plazara gunean zabalduko dute maiatzaren 25-etik ekainaren 30 arte. Eta Gasteiz, ekainaren 2 Frantziako turrari ongietorria emateko prestazioen ari da. Hori dela eta hiriko biribilguneak koloretako biziklitekin apaindu ditu. Eta elkarrizketaren txanda dugu orain, gaurkoan Mireia Elkoro Iriberekin egin dugu hitzordua, Durangoko EAJaren alkategaiarekin. Ateak zabalita, begiak itxita dantzan, besarkada ieslari, artean kateatuta. Ez da itzara
Bada, 12:30 pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Mireia Elkoro Iribe, Durangoko EAJ-ko alkategaia aurtengo hauteskundetara begira, ondo etorri. Eskerrik asko, Carolina, gonbidatziarren eta egun ondan hori. Eta tira ez, justu kanpaina betean aurkitzen gara, geroz eta gutxiago falta da igandera begira, nora aurkitzen zara, nora izara bizitzen aurtengo kanpaina aldi hau? Bueno, kanpaina guztiak izaten dira oso intentsoak, ez da? Eta bizitzaien ari gara, ilusio handiagaz eta gogoa handiagaz, igandea heltzeko. Ez, bainera egia da justo Durango EAJ-aren gidaritzan egon dela beti historikoki, azken legegintzaldi honetan izan ezik, nola bizi izan duzu oposiziotik azken legegintzaldi hau? Beno, nahiko arduraz. Egia da 2019an guk hauteskundeak irabazi egin genituela, baina beste bi talde politiko elkartu egin ziren, gu gobernutik nolabait ateratzeko. Eta ia da, gobernatu egin dutela, baina proiekturik gabe. Eta orduan ikusi izan duguna 4 urte hauetan izan da apurbatu dal gobernua, apurbat nora ezean, norabide zehatzik gabe. Orduan arduraz, eta ardura hori oraindik handiagoa da, orain 4 urte pasata ikusten dugunean oraindik proiektu zehatzik ere ez dagoela. Ez, beraz, herria beraren bilakarari ikusita ez nola aldatu da, zer bilakara izan du EAJ ez denetik egon gobernuan? Ia zan ez da egon aldaketa hundirik. Duela 4 urte hauteskunde garaian gauza asko entzun genituen, batez ere nik uste dute horre agindu potolo bat egon zala, trenbidearen lur horietan parke handi bat joango zala, martxoak 31 izena eta guzti zeukan, inolako etxe bizitzik gabe, ez? Eta orduan nik uste dut jentea horregaz pentsatzen hori posible zala eta guk esaten gendun ez, baina hori izan zen nolabait euren kanpainaren zentro-zentroa, ez? Eta orain ikusi duguna da, guztiz aldatu dela proiektu hori, eta lehen martxoak 31 parke oso handi bat zijoan lekuan, eta inolako etxe bizitzari gabe, orain 200 piku etxe bizitza doaztela, ez? Orduan, egia zan, orain 4 urte eta orain horrez da ezer aldatu, gauzak bardin dagoz, ze aurre akordio batetaz hitz egiten da, baina ez dago inolako akordiorik sinatuta, eta berez legalki dana bertan bera edo zegoen moduan dago oraindik ere. Eta hori izan nolabait aldaketa handiena edo espero sana, ez? Hori ez da aldatu. Eta bebai uste dut beste gauza bat espero sana zala, nolabait gobernu oso irekia, ez? Ze hori eskatzen zuten, oposiziotik, gobernu ireki bat eta oso demokratikoa eta parte hartzailea, eta hori zoritzarrez ez dugu ikusi, ez? Guztiz kontrakoa esango nuke. Oposizioa guztiz alde batera utzi gaituzte, eta ez da izan gobernu ireki bat, ez gobernu demokratiko bat. Eta hori, egia da, espero gendula, baina ez dugu izan. Baina ipatu duzu lehenago ere nola herriaren eskubidearekin batera elkartu ziren EAJ gobernutik kentzeko. Egia da, baina aurtengo hauteskundetan bestelako panorama politikoa edo ikusi daitekela Durangon, ez? Alderdi batzuk ez dira aurkezten, gero ikusi dugu ere lehen batera zeuden herriaren eskubidea, eta Elkarrekin Podemos aurten ez daudela batera, nola erreparatzen diozu, ez da diren aurtengo aukerei edo Durangoko panorama politikoari? Aldaketa batzuk badagoz, ez? 2019an adibidez Vox aurkeztu zen, Voxek 111 boto atera zitun, eta PP, beti Durangon hainbat zinegotzi izan dituena, 74 botoren faltan gelditu zen, beraz esan daiteke eta paradogikoa ematen du, baina EH Bildu gobernatu duela Voxen botoei esker, eta benetan paradogikoa dela, ez? Momentu honetan Vox ez da aurkezten, PPek atara du, aurkeztu du bere hautagaia, eta badirudi hor aukerak badagozala PPek agian bere zinegotzia ateratzeko, hori da zalantza bat, ez? Gero bestalde batetik, herriaren eskubidea eta Elkarrekin Podemos bananduta doaz, hori realitatea da, eta gero beste alderdi politikoak hor gagoz, PC printzipioz ez da aurre ikusten aldaketa hundirik, eta EH Bildu eta EAJ, ez? Gu Euskal Alderdi Jeltzalea une honetan indartzu gaude, ilusio handiagaz, eta ohitura daukagu akordioetara heltzeko, ez? Orduan, argi dagoena da, inork ezingo duela gobernatu bakarrik,
eta akordioak beharrezkoak izango direla, eta gu beti bezala akordio horietarako guztiz prest. Edo nola ere ez, panorama ikusiko du nola gertatzen den, zergaitik, Mireia, zergaitik gobernatu behar du EAJak Durangon? Nik uste dut argi dagoela, azkeneko 4 urteetan nolabait norabide zehatzik gabe eta proiekturik gabe ibili ostean, Durangok inoiz baino gehiago behar duelako aurrera egitea. Eta aurrera egitea proiektu garrantzitsuekin, hor daukagu gaitasun handiko osasun zentroa, guk Durangoko ospitala deitzen dutagula, betikako txartean, promozio ekonomiko eta goi mailako formakuntzako zentroa, eguzkitzako lurretan jarduera ekonomikoa, merkatu plazaren eraberritzea eta dinamizatzea, proiektu oso garrantzitsuak daukagu, eta horrek dira proiektuak proiektu handi baten parte direnak, ezta? Durangok aurrera egin dezan, eta Durangarrek oraindik bizikalitate hobeagoa izan dezan. Eta horrek proiektu guztiak bakarrik izango dira posible, lidergo sendo batekin eta talde ilusionatua, konprometitua, esperientzia handikoa eta gaitasun handikoa akordioetara lortzeko edo akordioetara heltzeko eta kudeatzeko, ez? Eta hori Eusko Alderdi Jeltzalea da, beraz, inoiz baino gehiago beharrezkoa gara. Ez, gero esago sakonduko dugu proiektu horietan, ez, lehenago baina bai esatea, ez dela edonolako erronka, Mireia. 2019an aurkeztu zinen lehenbizikoz Durangoko alkate gai gisara, prest zaude, ez, oraingo honetan aipatzen dituzuen erronka handi horiei heltzeko. Guztiz prest, eta esaten eman moduan ilusio handiagaz. Gainera, 4 urte dala baino, beste esperientzia batekin, ez, azkeneko urteetan mankomunitatean ere egonaz, nire ardurapean egonda nolabait ez, eta hor 60.000 biztanleri ematen dutzagu zerbitzua, beraz badakit zer dan kudeatzea hainbeste biztanlerentzat, ez? Eta esperientzia kudeaketan aspalditik daukat, 30 urtekin izan nintzen garraio zuzendaria ere, orduan, niri erronkak gustatu egiten zaizkit, eta proiektua dagoenean, eta taldea dagoenean, ez dago inolako beldurrik ez aurrera. Baina Durango oso herri handia daukagu, aipatu zure ibilbide azken urteetan justu mankomunitateko, ez, lan hori egiten, eta Durango ez dalako herri batek badaukala gaitasunare ez eskualde bat gidatzeko. Guztiz ados. Egia da Durango, betidanik izan dela, Durangaldeko zerbitzuen hiriburua, ez? Eta guk paper hori indartu nahi dugu. Ikusi dugu azkeneko 4 urteetan nolabait hori apur bat diluitu egin dela, ez? Eta indartu nahi dugu paper hori, lidergoa Durangok izan behar du, ez bakarrik Durango indartzeko, baizik eta Durango eta Durangalde osoa indartzeko. Ez, eta lehen aipatu zuen bezala asmo handiko programa daukazue prest, da egun hauek badirela herritarrekin konpartitzeko, ez? Garaia izaten dela, nolako harrera ari du izaten? Oso ona, eta nik uste dut arrakastaren klabe zehatz bat dagoela, ez? Eta da guk programa herritarrekin egin dugula, Durangarrak entzuten. Orduan, nik uste dut beraiek ere ikusten dutela, ez? Nolabait beraien beharrak hor jasota dagozala, eta jasota egoteaz gain irtenbideak planteatzen doguzala, ez? Gainera, inkesta ikusi gendunean, Durangon egin zen inkesta bat otsailean izan zala, eta bertan agertzen zen adibidez, ez? Zein zen azpiegiturarik beharrezkoena. Eta argi eta garbi ikusten zen, ez? Osasunarekin erlazionatutako azpiegiturak eskatzen zirela. Orduan, argi dagoena da, harrera ona daukala, horregatik, ez? Euren beharrak jasota dagozalako eta euren beharrei erantzuna emoteko dagozalako proiektu eta ekintza guztiariek. Ez, eta horre esan duzu bezala, ez, lehenbiziko proiektu izarra edo horre esku artean badaukazuena bada gaitasun handiko zentroa bera, ez? Egia da Durangon osasun gintzarekin lotutako beste 2 zentro badaudela, nola elkarrotuko liatezke, edo, zein da egoera Durangon? Egoera da, azkenean, 2 osasun zentro ditugula, aspaldikoak, eta hauek txiki gelditu direla. Dagoz aparte, baten egiten da lehen mailako arreta, eta bestean espezialitateak edo kanpo kontsultak ulertzeko. Eta guk planteatzen duguna da biak eraikin bakar batean elkartzea, handiagoa, modernoagoa eta irisgarriagoa,
azken finean ikusten dugulako benetan espazio faltan gaudela. Eta hori, pasadan astean ukigandun batzar bat Osakidetzako hainbat arduradunekin, eta bereiek planteatzen ziguten, benetan Durangoko instalakuntzak txiki gelditu direla. Gaur egun ematen diren zerbitzuak emateko inkluso, kalitatezko berme guztiekin, aipatzen ziguten adibidez, ekografia gelak, edo aipatzen ziguten baita fisioterapia jarri dela martxan, eta, leku gehiago behar dutela, inkluso kontsultak partekatu egiten direla, eta are gehiago, nahi baldin badugu zerbitzu berriak jartzea, ezinezkoa izango litzateke, ez? Orduan beraiek esaten ziguten, aukerarik onena izango litzatekela erekin bakar bat, handiagoa, eta zergatik erekin bakar bat, ez dalako bakarrik espazio kontua, baizik eta eraginkortasun kontua ere bada, eta aipatzen ziguten, azkenean, danak elkarrekin egon eskero erekin bakar batean, komunikazioa, elkarlana, profesional ezberdinen artekoa, eta baita zerbitzu ezberdinen artekoa, asko hobeagoa izango dalako, ez? Eta horrek guztiak eragina izango du osasun zerbitzuan, eta azken finean guk hori da nahi duguna, ez? Alde batetik Durangon bertan, erantzuna emotea ahalik eta osasun behar gehienei, eta beste alde batetik, horrek ahalbidetzen dozku eraginkorragoak izatea, eta momentu honetan derrigorrezkoak den hainbat bidai, gero ez egitea, ez? Badakigu mamografiak egiteko adibidez, normalean Galdakaora joan behar izan garela, eta orain Gernikara inkluso joaten garela, ez? Gero posible izango da, osasun zentro berri honekin posible izango da Durangon bertan egitea. Eta batzutan aipatzen da, adibidez, profesionalen falta, ez? Eta egia da, lehen arretan, badago hor, keska bat, ez? Profesionalen inguruan, ez Durangokoa, baizik eta orokorrean daukaguna, baina egia zan bere ere Osakidetzakoak esaten ziguten, ez? Eta gelditzen, paziente bakar bat ere ez atenditu gabe. Eta gero kontutan eduki behar da, adibidez, mamografiak eskaintzeko Durangon ez dagoela arazorik beharrezkoak diren profesionalak aurkitzeko. Orduan, ahalik eta zerbitzu gehien Durangon izan nahi dugu. Beraz, horrek aurrera eginez gero, egia da Durangon hainbat gauza aldatuko liatezkela, batetik aipatu duzu ez nola bi zentroak beste berri horretan integratzeak, ez hor bi espazio ere utziko lituzke libre. Bai, eta hori aukera bikaina da, ez? Alde batetik, Durangon kirola daukagu beti oso presente, beti egin izan dugu Eusko Alderdi Jeltzaletik oso apustu garrantzitsua kirolaren inguruan, eta beti izan gara nolabait erreferenteak, ez? Durango kirolakek ematen duen zerbitzuaren inguruan, orain zoritxarrez duela 3 hilabete greban, egia da azkeneko 4 urteetan ez da horrelako apusturik egin, eta 2020an rekorte oso handiak egin ziren. Baina beti esaten eman moduan oso referenteak izan gara, eta hor landako dago gaur egungo ambulatorioa, eta hori liberatzen danean kirolari beste espazio berri batzuk emateko aukera emango du, ez? Eta gune guzti hori indartzeko, ze hor ere esaten digute Durango Kirolakekoek adibidez, ez? Polikiroldegian leku faltan dabiltzatela, orduan aukera bikaina daukagu, eta noski horrek aprobetxatu egin behar dugu. Gainera, gero zentroa, ez, berez, periferrokarril, ez zait ondo nola den izena, ez, eremu horretan joango litzateke horrek ere udalerri erdian dago, okerrez banabil, eta horrek ere aldatuko luke agian apur bat paisaia bera, edo eta irisgarritasunaren aldetik ez dakit autoak eta bar, horre zein da proposamena badakit ere, ez, bidegorriak edo gune berdeak inguru horretan ere egin dituzuela? Bai, guk nahi duguna da, zuk esaten zendun periferrokarril hori, ez, trenbidearen lur horiek ondo aprobetxatu. Hor daukagu aukera bikaina, 60.000 metro karratu erdian. Eta horrek benetan nahi dugu aprobetxatu lehenbailen errekuperatu herritarrei emateko, ez? Hor, une honetan indarrean dagoena da, lehen esan da moduan, oindala 4 urte indarrean egon zan proiektu bera, eta horrek ahalbidetzen zuena, eta ahalbidetzen duena gaur egun ere, da etxe bizitzen eraikinak. Horre beti zalantza bat egoten da, ez, 18 pisuko altuera hartuko duten etxe bizitza horiek, eta ez, jente guztia lasai egon dadin, ze ez dute 18 altuerako izango, baizik eta 10 altuerak izan ditzakete, 10 gehiatiko, beti izaten dugu,
Eta horretaz aparte, aurre ikusten da, parke handi bat, 28.000 metro karratukoa, hori oso parke handia da, eta horretaz aparte, lehen aipatzen genuen gaitasun handiko osasun zentroa. Eta kezka batzutan izaten da hori, ez da, trafikoa, hor guk oso argi ikusten dugu, sarrera izan behar dela, autobidetik segiduan sartu daiteke Aiuitzetik. Eta gainera, ez dut uste horrelako kezkarik egon behar danik zergatik. Ze guk planteatzen baldin badugu, gaitasun handiko osasun zentroa horre egitea da trenaren gainean dagoelako. Jentea garraio publikoan etorri behar da. Trenez, eta hor burrukatuko dugu 15 minutuko frekuentziak jartzeko, trenbidea aspaldian ja desbideratu zen, desdoblatu zen, eta posible da, inbertsioak eginda daude, azpiegitura prest dago, eta orduan 15 minutuko frekuentziak nahi duguz, trenaiz etortzeaz gain autobusez ere etor daitezke, momentu honetan 200 metrotara daukagu autobus geltokia ere, orduan gehienak garraio publikoz etorriko dira, eta hori izan behar da beti gure apustua. Alanda guztiz ere, kotxez etorri behar duena, azkenean ez daukalako konexin horik nolabait garraio publikoarekin, aparkaleku handi bat daukagu, eta esan bezala, autobidetik jarraian sartzen da bertara. Ez aukerak badaude, eta horretaz aparte kirola aipatu zula ere esan duzu nola tamalez dauden greban Durango kirolakeko beharginak horrek herrian eragin handia izango du ziurrenik, ez nola eman altzaioni buelta? Lehenik eta behin asko hitz egin da parte guztiekin, konponbide bat lortu arte, ez? Gu beraiekin hitz egiten ibili gara, egia da, orain arte lehen esan dudan moduan, udal gobernuak inoiz ez gaitu kontutan izan, gure proposamenak eta inoiz ez dira atenditu, baina gure helburua da maiatzeko 28an emaitza on batzuk jasotzea eta gobernatu ahal izatea, eta hau izango da, zalantzarik gabe, guk esku artean izango dugu lehenengo kotariko gaia eta konponbide bat aurkitu arte ez dugu etengo. Horretaz aparte lehentxago ez, programen ardatz nagustak aipatu dituzula justu garapen ekonomikorako eta goi mailako formakuntzarako gune berri bat eraiki gura duzuela ere aipatu didazu Miria ez, nondik nora doa asmo hau? Hau Durangaldekoko garapen gunea dauka izena, aspalditik gabiltza gai honetan lan egiten, lehen esan duzun moduan mankomunitatean egonaz urte hauetan, eta mankomunitatetik lan egin dugu. Lehenengoz eta behin, promozio ekonomikorako entitate berri bat sortzeko, Durangaldeko eragile garrantzitsu guztiekin, hau da, administrazio publikoa, horregon gara mankomunitatea eta baita Moribeta-Etzanoko udala, baita enpresa bera, enpresen elkartearekin, baita teknologia eta ikerkuntza, Durangaldeko zentro teknologikoarekin, Azterlan, eta baita 3 lanbide heziketako ikastetxeekin, Maristak, Zornotza eta Jurreta. Eta beraiekin, guztion artean sortu dugu entitate berri bat, DEK Durangaldea enpresa ekimena, eta DEK Durangaldea enpresa ekimenetik Jaurlaritzarekin eta Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera lan egin dugu proiektu hau aurrera ateratzeko. Azkenean proiektu honetan proiektu hau zertan datza, ez? Lehenengoz eta behin egingo duguna da promozio ekonomikoko zentro bat, non emango dan bai zerbitzua eta baita espazioak enpresentzako. Durangaldeko enpresen lehiakortasuna hobetzeko. Baita ekintzaileentzako, beraien proiektua garatzeko eta baita konsolidatzeko. Eta horrek guztiak lagunduko dau kalitatezko enplegua sortzen, hori dara gure helburua, ez? Eta horretaz aparte baita goi mailako formakuntza. Lehen esan dudan moduan, 3 lanbide heziketako ikastetxe daukaguz, erreferentea gainera oso onak, eta nahi duguna da pausu bat gehiago emon. Eta lanbide heziketak hasten direnak dualean, gero jarraitu ahal izango dute unibertsitatean dualean ere. Horrela, guri enpresek demandatzen diguten nolabait konpetentzia guztiak izango dituzte ikasle horiek eta beraien enplegagarritasuna handitu egingo da. Uste dut oso proiektu garrantzitsua dela etorkizunerako. Azken finean guk beti pentsatzen dugu behar guztietan, baina batez ere gazteengan, eta gazteek oso argi usten digute ze behar dituzten. Eta beraien beharrak batez ere dira etxe bizitza eta enplegua. Eta gu
horiei biei nahi diogu eman irtenbidea. Zaipatzen joan nola, baden azkenan etorkizuna begira gazteen, gaztei erreparatutako plan bat, bere horretan, justu ere gainera, zaipatzen nola kontu guzti hau azken gaztetze izan zen lekuan joango litzatekela, orain okeraz manin Durangok ez dauka gazteentzako, halako espaziorik, ez dakit proposamenik, edo tira, buruan zerbait baduzuen? Bai, esan bezala guk gazteekin asko hitz egin dugu, ze programa herritarrekin egin nahi izan dugu, eta gazteekin ere, ez? Eta beraiek planteatzen ziguten, beraien beharrak zeintzuk diren, ez? Eta batez ere, lehen esan dizudan bezala, hor dagoz, enplegua eta etxe bizitza, ez? Horiek dira batez ere beraien beharrak. Eta horretan, lan egiten ari gara, Durangaldeko ekogarapen gunea izango da enpleguari erantzuna emateko, eta etxe bizitzen inguruan, guk alokairu sozialak bultzatu nahi dugu, ezta? Eta alokairu sozial horiek bultzatzeko, lehenengoz eta behin, gaur egun udalak dituen etxe bizitzak, 6 etxe bizitza dauzka udalak prest, baina utzik, eta horrek atera behar dira lehenbailen, eta beste 10 ditu baita ere ja prestatzeko, mobiliario faltan edo dana dalakoan, eta horiek ere lehentasunez prestatu egin behar dira eta atera egin behar dira lehenbailen. Etxe bizitza aukerak emateko, ez? Baina 16 etxe bizitzakin bakarrik ezin daiteke egin. Eta legealdi osoan zehar, egin da bai ikerketa bat, ia ze etxe bizitza duden utzik, eta gero pena izan da, ez dala egon ekintza planik horren inguruan, eta guk argi daukagu etxe bizitza horiek, utzik daudenak nahi ditugula sartu ere gure alokairu sozialeko programan. Alan da guztiz ere, segurazki ez da nahikoa izango, eta lehen aipatutako trenbideko lurretan adibidez 111 etxe bizitza doaz, babes ofizialekoak, eta horrek ere lehenbailen atara nahi dugu. Badagoz beste eskaera batzuk ere, eta batez ere beste gauza bat eskatzen digutena da, beraiekin kontatzea, nolabait ez, beraiei entzutea, eta guk argi daukagu etengabe entzungo ditugula, eta beraiekin planifikatuko dugula eta ekingo diogula. Eta lehen ere aipatu didazunez ez, herritarrekin egindako hizketaldi horietatik ere ez, jarri duzu foku importante bat tokiko merkataritzan, merkatu plazaren bizi berritzean ez, AJak irabazten du zerekin topatuko gara ez, gai honekin lotuta. Horre hainbat kontu dagoz ez, lehenengoz eta bin merkatu plaza, guretzat oso garrantzitsua da, guk nahi duguna da merkatu plaza eraberritu, eta dinamizatu, eta nahi dugu merkatu plaza bihurtzea nolabait merkataritza guztiaren dinamizatzailea. Horretarako gauzak ondo egin behar dira. Ez da bakarrik eraikin bat eraberritzea, eta gero ez egotea merkatariak, ez egotea baserritarrak, hori guztia oso ondo landu behar da. Horregatik guk 2019an egin zan diagnostiko bat, oso diagnostiko ona, parte hartzea handiarekin, baina gero egindan aurre proiektua, egia esan ez du kontutan izan diagnostiko hori, orduan guk uste dugu aurre proiektu horretan benetan jaso behar direla eragile guztiek esandakoak, ez horre badagoz, dendak bai merkatarien elkartea, baita auzokideen elkartea ere, daz, baita baserritarrak, baita Urkiola Landagarapen oso garrantzitsua, beraiekin guztiekin eurek egindako proposamenak kontutan hartuta, gu nahi dugu eraberritu. Ateak ireki, merkatu plaza izan behar da gauza oso irekia, jentea pasatzen dana, gauza asko gertatzen dana, horretarako erabilera anitzeko espazioak izan behar dugu, gastrobarrak, tailerrak, eta gauza asko, eta hori dinamizatzeko gustatuko litzaiguke kontutan izatea baita ere, dendak bai elkartea, lehen aipatu dodana, bertan egotea merkatu plaza dinamizatua izateko. Baina merkataritza ez da bakarrik merkatu plaza, merkataritza askoz gehiago da, ez? Eta guk merkataritza osoarentzat badaukagu zor hainbat neurri zehatz. Lehenengoz eta behin zerga karga, ezta? 2020an justo pandemia garaian, momenturik txarrenean, igoera handi bat izan zuten, batez ere ibian, eta guk uste dugu hori benetan errebisatu egin behar dela. Gero horretaz aparte, aparkaleku arazoak ere badagoz, eta hor errastasunak be emon nahi doguz, eta baita, merkataritza, tokiko merkataritza sustatzeko programak bultzatu, eta nahi doguz baita ere jarri martzan, merkataritzan, horre, ez da izelan esan, baina enpresen jarraipen programa bat nahi dugu
bultzatu, ze hor ikusten duguna da denda batek izten duenean, bere ateak izten dituenean, oso txarto pasatzen dela gainera, nolabait enpresari batek bere negozioa martzen jartzen duenean, ni hortik pasatuta nago, eta gero ateak itxi behar izatea. Nahi duguna da, itxiai baino lehen, ateak itxi baino lehen, gurekin harremanetan jartzea eta guk laguntzea nolabait horrei konponbide bat aurkitzeko edo errelebo bat bilatzeko. Ze behin izten danean, asko zailagoa egiten da barriro ere irekitzea. Orduan menopa daukaguz, hainbat neurri zehatz gure merkatari laguntzeko guk oso argi daukagulako Durango bizia eta dinamikoa nahi dugula eta horretarako merkataritza eta ostalaritza biziak behar dugu. Proposamen importanteak baditu zuen, aipatu ditugu batzuk, denboraitik ez dugu ematen ez, gehiago aipatzeko, baina tira interesa eta herritarrek ez, behiratu dezatela zuen sareetan, eta horri bide emateko bada parada igande hau ez, eta hauteskundeen bueltan ez, kanpainaz orokorrean ez, foku asko egon dira, baina tartan bai aipatu izan dela asko eta asko ez, lokaztutako kanpaina bat, ari dela izaten, eta bestaldetik ez, abstentzioan ere bada bestelako foku bat, ez dakizuna erreparatzen diozuen Durangoko EAJ-tik afera hauei. Beno, egia da, badirudi ez, abstentzioa altua izan daitekela, eta nik herritar guzti izango nieke mesedez boskatzera joateko. Aukeratu dezatela, baina boskatzera joateko. Oso garrantzitsua dalako, eta gainera guztion eskubide bada. Eta boskatzen dugunean, gero exigitu ere egin dezakegu, ez da? Baina ez badago boskatzen, ze eskubidekin gero kexatu gaitezke, ez da? Nik uste dut hori egin behar dela, boskatu eta exigitu. Beraz, honekin, Durangoko herritarrei bestelako zer mezu, Mireia? Lehen esan dodana, ez Durangok inoiz baino gehiago aurrera egin behar duela, eta aurrera egiteko proiektu indartsuak, proiektu garrantzitsuak behar doguz, lehen aipatu dodaz, gaitasun handiko osasun zentroa, promozio ekonomiko eta goi mailako formakuntza, eta horrelako proiektu garrantzitsuak aurrera atera ahal izateko, inoiz baino beharrezkoagoa da, lidergo sendo bat, talde konprometitua, ilusionatua, prestatua, eta hori Eusko Alderdi Jeltzalea da, beraz, maiatzaren 28an danok, Eusko Alderdi Jeltzalea boskatzera. Halaxe, Mireia Alkoro Iribe, Durangoko EAJ-aren alkate gaia, mi esker gurekin tarte hau hartzearren. Zuri eskerra, Karolina, elkarrizketa honengatik eta aukera emoteagatik, eta egun hona izatea danok. Berdin. Eta horrela ditzi gara albiste geren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzen aldiro, 11.eusataren daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan. Izena du lidar, bada abioi batekin, pasatzen dela eskaner bat, eta orduan izaten da lurraldearen odei puntu bat, eta ikusten da puntu batzuk dira zuaitzen goitko partekoa, bestea izaten da lurrea, eta orduan horrekin sortu dituzte modelo batzuk jakiteko zenbat egur dagoen basoetan. Hoitatik sortu dute proiektu europar baten bitartez aplikazioa edo programa Forest Map. Non sartzen duzun kokapena, hau da katastroko partzela eta poligonoa, eta lehenengo espezia, ze espezia dagoen zure mendian. Pinu gorria, pinu larizioa, artea, pagoa, Eta hortik ateratzen da, zenbat ateratzen dira, zenbat zuhaitz dauden, ze dentsitatean dauden, zenbat egur dagoen, eta hori da aplikaziorik nagusia. Kaixo, gaur basoen kudeaketaz arituko gara eta bereziki basoen kudeaketa ekologiko eta iraunkorretaz. Horretarako, hemen daukagu, lehenik eta behin, Julio Villanueva, mugimendu ekologistaren parte, eta baso zaintzan ere, lanean dabilen persona bezala, zurekin hasiko gara,
Julio, guazen azaltzea lehenbizi ikuslegoarentzat zein da Euskal Herriko eta bereziki Nafarroako basoen argazkia? Esaten aldugu ez dela beste tokietakoa bezain txarra, baina, bueno, ez da ere ezin da esageratu ere. Esan nahi dut, Nafarroan baso ederra ditugula, beste esan bezala, igual Gaztela edo Andaluzia edo hainbat tokitakoekin konparatuz, baina, bueno, baditu bere itzalak ere. Adibidez, produzio monokultiboa eta haunditu izan zen, garai batzuetan, Frankoren ondoren, gehien bat, herriak despopulatu ziren heinean, nolabait konifera landaketa ikaragarriak egin ziren, erdialdean gehien bat, bueno, herriberan zer esanik ez, iaia oso baso eskasak izaten dira, eta orduan, hor osasuna, hori ezin da konsideratu baso autoktono, hori da nolabait zura produzitzeko lantegiak, ez. Eta orduan, hori kenduta, beste inguruetan desente mantendu izan da, gehien bat komunala desente mantendu delako, ezin da konparatu Gipuzkoa Bizkaiarekin. Gipuzkoa Bizkaia nolabait lur hori edo baso horiek izan dire pertsona pribatuen esku, eta orduan etekin ekonomiko handiagotze aldera nolabait koniferak, eukaliptoak eta asko garatu dira, ez? Eta hor, Nafarroako alderdi hortan ere, kornisa, Kantabria aldeko kornisa hortan ere, eragina hori, Gipuzkoa eta Bizkaiaren eragina ere nabaritzen da, ez? Hor, konifera asko dago, eta orduan, tokien arabera, ikusten dira aldaketak, ez? Badirela batetik bestera, ez? Orduan, Julio, zeri esan beharko genioke basoa? Alegia, zer da basoa eta zer ez da basoa? Bueno, basoa da berez sortutako basoa, ez? Sekulako balioa eta eskaintzen dizkiguna, ez? Hain zuzen ere, oxigeno sortzaile ikaragarria da, uraren zikloaren kudeatzaile aparta, gero ere ur hori ere eutsi egiten du, gero bioaniztasun iturri ikaragarria da, eta noski lurra ere eutsi egiten du. Hain zuzen ere ikusten da, higatutako zonaldetan nola lur hori azkenian errekak eramaten ditu eta azkenian nolabait lurraren euslea da, babeslea, ez? Eta oso importantea biztan da betidanikan izan dela nolabait elikadura sortzailea. Beti bizi izan gara, adibidez gaztainetatik, garai batean eskurretatik, eta beste hainbat produktuak ere sortzen ditula, ez? Ontxoak edo beste frutuak eta bar. Orduan, nolabait bizitzaren gordelekua da eta babeslekua. Eta beraz, esan genezake monokultiboak ez direla, basoa. Monokultiboa azken finean da, hori ez, produkzio animalekuari erantzuteko sortutako monokultiboak dira, ez? Gehien koniferetan, oinarrituta, orain asko eta asko ari da zabaltzen gehien Bizkaia Gipuzkoan eukaliptoena, eukaliptoa guzti suntsitzaileena, bai ura kutsatzen du, bai su piztaia ere bada, eta, bioaniztasuna suntsitu egiten du, eta bar, ez? Orduan, nik uste ezberdin du behar dela, ez? Nolabait, produkzioari begiratutako basokakotxen artean horiek, eta gero baso autoktonen arteko aldea guztiz nabarmena da, ez?
Hombre, izaten bada suteak saiesteko edo gehiene, batez ere hemen oso erraza dela adibidez ezkaba sutan agertzea, pues, hobeto. Horrela, adibidez, fauna eta flora, pues, salbatu dezakegu, no se. Mendia ez gehasko guten, en plan, zuten genekin, baina nik ez dut ezer pentsa horretaz. Nik egia esan lehenengo aldia entzutetela olako ezer, osak ere, ez dakit. Ez esango dizut, pentsatzen dut Nafarroko gobernu mailan badagoela hori kudeatzen dutenak. Bueno, egon badaude, klaro. Esan nahi dut, ni Urbasa ingurukoa naiz, eta, basozainak, eta nik uste dut gauzoiek zentzu horretan edo ezakin nola begiratuko dituztela. Ez, baina, beira, pasaen larumatean, joan nintzen Donostira kotxez, eta zegoen leitzan zute bat, ikusi nuen autobidetik, flipatzen nuen. Garai honetan egotea leitzan zute bat, da flipatzekoa, ez? Garbi dago, kudeaketa espazio bat balin bada, kudeaketa hori iraunkorra izan behar da, baso horren bizitzari erreparatu behar zaiola, ez? Bizi iraunkor bat izan behar du. Bai, horra adibidez, leheno aipatu dudana, ez? Nolabai, monokultibo hori, koniferen beren monokultibo esotikoena, eta bar. Hori gerota gutxiago egin behar da. Hain zuzen ere, arazo pilo ekarri ditu, bioniztasuna galeraz aparte, karo, ura ere zurrupatzen du asko, leheno eukaliptoen kontua, baino gero ere, adibidez, azkeneko banda gorria, izan dire izurrite ikaragarriak, guzti suntsituta utzi dituenak, ez? Olako konifera saiak eta bar, baino orain ikusten ari gara berriz beste konifera batzuen ordezkatzearekin ari direla orain, ez? Eta nahiko gaizki ikusten ari gara hori, ez? Azken finen, naiz eta orain konifera horiek igual erresistenteak izatea, banda gorria, banda marroiari, baino hemendik urte batzutara, segurazki beste izurrite bat ekarriko dute. Orduan, nik uste praktika horiek guztiz okerrak direla, ez? Eta gero, beste nolabait kudeaketa leheno komentatu duguna, hori da nolabait landa eremuaren despopulazioarekin lotutako kontua da ere, ez? Nolabait bazterrean utzi direla basoak, etekin batzuk, sortzen aldiren etekin batzuk eta hola, nolabait baztertuak izan dienak, eta nik uste importantea dela, ez? Nolabait, adibidez orain gaztainakin egiten ari dena interesgarria da, nolabait ekartzen ari dira nahiko onak diren gaztainondoak, nolabait ez bakarrik zuraren dako, baita ere elikagaia izateko. Hor nolabait badire esperientzia interesgarriak. Julio, eta basoen aniztasun hori lortzeko ze ekintzak edo ze alternatibak planteatzen ari dira gaur egun? Badire oso interesgarri diren ekimenak, adibidez nik beti aipatzen dut Tafallako kasua, berdesia deitzen dute proiektua, alegia Tafallan inguruan egitea olako esi berdea, berdesia hori da, nolabait basoa sustatzea Tafallan inguruan, eta oso interesgarria, landaredia autoktonoa da, eta, gaur bezalako egoera, aldaketa klimatikoen egoera batian, eta oso importantia da, nolabait herrien inguruan babes zonaldeak egitea. Gehien bat ikusi izan dugu, azkeneko zuteetan, nolabait koniferak guztiz erreta gertatu direla, hain zuzen ere koniferak erretxina dutelako, eta hori gasolina besterik ez da mendian,
eta kasu horietan nola arteek, erkametzek, aritzek, nola eusten dioten suari, eta orduan hori importantia da. Eta nik uste, Nafar gobernuaren aldetik nik uste beste basogintza politika bat nolabait desertizatutako zonalde horietan, alegia urrauletan edo erromantzadon, ikusten ja nolabait tufarria, harri urdina deitzen den euskaraz edo, nola ari da azaltzen, orduan hori oso, desertizazio prozesu horiek nik uste gelditu behar direla. Ze bestela lurri gabe, lur organikori gabe gelditzen ari gara. Eta importantea da, adibidez Txinan egiten ari den, badire proiektu batzuk eta oso interesgarrik, harrietan bertan, nola sortzen, nola egiten dituzten zulotxoak, dena eskuz, eta egiten dien landare berezi batzuk, eta nola bersortzen dute nolabait basoaren oinarria, eta gehiago hortik goiti nolabait basoa sortuko zen. Orduan nik uste kontzientzia hartu behar dugula, eta olako zonalde desertizatuetan nolabait, azkenean basamortua onaino ere heldu da. Eta orduan horri aurre egin behar zaio, Afrikan egiten ari den bezala, gerriko berde horiekin, eta bar. Alternatiba horietan, Mirian oso interesgarria da, baita ere, Nafarroan nola harremantzen ari diren, baso larregintza eta basoa baditugu adibideak, Irainetan, Arruazun, Ugarte Arakilen, nun betiko baso angio edo dehesatu horiek berreskuratzen ari diren, abeltzaintza eta basoaren arteko harreman orekatu hori bilatuz. Lotura horretatik eman diezaiokegu alternatiba iraunkor bat baita ere herrietako abeltzaintza eta nekazaritza proiektuei? Nik uste baietz, azkenean herrietan bizia egon da, mendiai lotuta eta basoei lotuta. Herri asko Nafarrokoak horren esker bizi izan dira, bai abeltzantza, basoari lotuta, eta alternatiba izan zen gu gehiago basoa ere erabiltzea, hobetzen handitugun infrastruktura, bai itxidurak eta bai uraren kudeaketa. Baita ere, basotik bizi izan gera modu artisauak ziren, artisau pila bat zeuden bere produktuak egiten zituztenak bertan. Baita ere, egurra saltzea modu enpresa txikien bidez eta kudeaketa iraunkor baten bitartez, gure mendiena, eta hortikan bai soliboak edo bai egurra energetikoki saltzeko, baina hori alternatiba dira lanpostuak sortzeko gure herrietan, Azkenean, basoak beti egon dira hor, herrien kudeaketa izan da, eta hango biztanleei eta biztanleak bizi ginen mendia eta basoei esker. Garbi dago, herriak bizirik nahi baditugu, basoak bizirik behar ditugula, eta garbi gelditu zaigu baita ere, herri bizirik gabe, baso biziak eukitzea zaila izango dela. Elkar lotuak dijoazen, bi erpin direlako, landa eremuek hornitzen gaituzte gure eguneroko beharretaz, eta basoak dira behar hoiek eskaintzen dizkiguten eremu ezinbestekoak. Gobernantza espazio, bioaniztasunaren gordale airea garbitzen dute, eta gure herriko kultura ordezkatzen dute. Azken finean hori zen gaurko xedea, baso ekologiko eta iraunkorrak behar ditugula, eta horietarako alternatibak badaude. Kaixo, gaur prestatu behar ditugu barazki batzuk, eta probestuko dugu, beti bezala, zerbait, eta gaur dakagu kalabaza krema bat, probesteko. Eta hau izango da, gure plateraren saltza. Hasteko, azelga batzuk ditugu hemen, egin behar duguna da, moztu, eta alde batetik utzi hostoa, eta bestetik bestea, bale? Eta ingo duguna da, hola moztu, eta bastoi batzuk prestatu, bale?
eta hostoekin antzekoa. Eta orain egingo duguna da, barazki guztiak garbitu, eta hasiko gara egosten, eta azalduko dut nola egosi, bale? Bale, bueno, pues ya garbitu ditugu pasadu uretik barazkia, eta orain hasiko gara egosten barazkiak, eta horretarako dugu hemen ura irakiten, eta beste bol batean dugu ur hotza, bale? Da urra izotzekin, eta biei botako diegu bai ur honi eta bai ur honi gatza desente. Eta hasiko gara barazkiak botatzen uretan. Bale, falta ezaguna da kremari botatzea olio pizkat gehiago eta piper hauntziz pizkat, frigitzea gure berdurak, hemen daudela, kolore polit batekin, eta platean jartzea dena, bale? Botako dut hemen olio pizkat gehiago, piper hauntz pizka bat, olio pizka bat, baratxuria, eta orain ja, barazki batzuk hemen. Eta bagoaz, enplatatzera. Lehenengo, jarriko dugu hemen salsa pizka bat. Orain barazkiak. Eta bukatzeko, hirugiarra. Olio txorrotada bat, eta hau gure gaurko platera oso erraza, ikusi duzuen ez bezala, eta hori, modu, bueno, probestu dugun kalabaza krema, eta hori da, hone egin. Gure basoak baso bizi izateko, bertako landareriz eta landareri anitzez osatuak izan behar dira. Ekosistema aberats bat eskaini behar dute zeinean gure basabere eta gure etxabereek elkarrekin bizitzeko esparrua topatzen duten. Basoak gure natur baliabideak dira,
eta horretarako zaindu egin behar ditugu. Baso biziak bizitza ematen diguten basoak direlako. Beraz badakizue, ekin bideari eta hurrengo geltokira arte. Barkatu, alde zarra? Bai, giga ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Ligatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Maiatzaren 28an hauteskunde gaua 11. Arratsaldeko 6etatik aurrera saio berezia naiz irratiarekin elkarlanean. Emaitzen jarraipena, datuen analisia, zuzeneko konexioak hiriburu guztietatik eta gehiago. Maiatzaren 28an jarraitu hauteskunde gaua 11.